Gabon eta ongi etorri mundu guztiari, zer modu zarete? Isilikan. Jode, ze azkar hasi gara. Beitu, damakitu dara guztia, parriak entzuten, ez dakatelako gidabai benik. Parre eta parre. Bueno, uda guztia ez. Nego guztia. Zerritxik ere bai parri asko india. Zuri hemen ez horren beste. Beste gauza bada igual. Eta Ikerri. Nuri? Iker Platanola. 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 Iker. Platanito. Bueno, gaur erabaki dut, programa nik gidatuko etela. Begira! Zekarriet. Peligroa. Ah, vale. Orduan, niko hain. Zure eskutan gaude, no, bales? Hori da. Vale. Egiteten eta esateten dana, Bai? inen berdezte. Venga. Pizka beti ez dela, baina. Gaur volante batek. Nik ez dut nire ikusten, no? Ondo? Bai, galdik. Vale. Gabon guztioi. Hemen gaude, Hori esan dut, zarautzen, zuk esan duzu baina mozten dut. Egia. Zarautzen, zer du da, Julen? Oraintxe, behatziak eta laurden puntuan. Ba, behatzik eta laurden puntu. Zure aginduetara, no, bales? Eta hori da, ez gaude. Kontuz batxean, no, bales? Eta, ba, horixe, gaur programa alaia izango dugu, politia, eta nola ez, zeakin, esan berrun gonbidatuak, ez dago... Ez dakizu zen esan, egin behar dituzu, gidatu, gauzak esan, oso zaila, daudena batera egiten, no, bales, lasai, hartu arnasa. Zuk, karrentik badaukazu? No, bales, lasai. Jetxi volante bizkat, zuk ez daukazu... Oraindik, no? Eskerrak. Eskerrak ez da. Aierre garai? Nik bai, bi. Karneta, bai. Ah, bi. Goitia? Bai, hombre. Venga, animo, segi gidatzen, no, bales. Bueno, gauza batiko dugu. Zenbagarren ginean atea zen dut. Bigarrenean. Estopa saltan eban. Ai, ba! Bai, despistetxu bat. Bigarrenean praktikoa. Bai, praktikoa, lehenguan, teorikoa, lehenguan. Ah, bitu. Da, nola teorikoa lehenkoan zen? Zamurre. Teorikoa. Teorikoa da itxia. Hombre. Ta, ja, eski ez dauko. Da, zenbat aldiz indezu? Zenbat aldiz teorikoa? Baina, utzi gauza polita gero barurako. Gauza polita barurako. Hiru. Hemen materia Eta hirutan, faiau, hortako izan bida, benetan, Gidatu? Hortako gogo euki bida. Geida berriz gidatuko, ja juntzai berriz Bai, programa bai. eskutatikan. Venga. Eta, bueno, zeparru aldea sartuko gara, o nola? Vale. Emango zaitu? Zure kotxean. Ah, claro. Oso, no? Ondo, Vale, kontu, zinturoia. Kotxea zer da, inglesa? Bai, alde honetan hau, bai. Claro, es que... Ah, nahi ez bezala. Euskera inglesa zara. Venga. Kogila. Hemen, bueno, itxoin. Bai, hor pedalak hor daude, Horrengoan justu. dakatez. Baina, Nik helduko diot badezpada ateari. Venga, bazen. Ventanilla Eta bajoko. guain inberdetela. Martxa sartu horrenekoa. Oso, no! Vale, eta guain, azeleradoria. Emate joten bitartean frenuak endu berde. Ez gara biatuko hor inora. Bueno, bai, Nik ez da muy rico, Bai, bakala. Galtxik ez goia soñez. Bai. Vale, bani joan, xo. Venga, oinez. Bat, Silence. bi eta iru. Heitzin duet, martxa sartu bat. Eta bat eta iru pixkanaka, hortxe. Bagoaz, Poliki, vale. Bihurgunea. Hostia, jode, no vales. Joder. Euskal humore gintza berria, Eta orain ja? Ni pixaguria daukat. Zena falta da? Ni txikle batzuk erostia nahi dut. Aguanta! No galez, iritxigea. Kontuz, bagoaz, kurrak. Ai, ba. Jode, geratu. Estopa. Goitiak ikusi etzun estopa dakagun. Estop horrek atzo, 22 urte bete zituen. Estop horrek atzo urteak bete zituen. Zein da estopatzean, a ver, zein da? Hombre! Bueno, ya está. Kotxea geratu dugu, oza que... Ya zuen joan ateratzen bizkat. Venga, bueno. Guk egin behar dugu aparkatu. Eskerrik asko, kotxe ekologikoa oso. Imaniobra, moturra hor, eta gero atzeraka, bale? Maniobra guai, Bai. muturra noa, Motur hor, aurre, hemen. eta, venga, eta orain atzera. Eta guai. Txoen, atzera sartu. Venga. Libre, bota, no. Bota. Ya está. Atzerago kotxea ja ez da joango. Oso ondo. Eta orain ja, aterako gara, kotxetik. Oso ondo. Etxi? Eta ja ez dago kotxetik. Aila behitu zion. Biba dena. Biba. Gaur dena biba da. Lotura, Biba Bueno, barkatu. Da dena biba eta gora pixkat ere, bai. Gora. Ze gaur ez dakigu oso noz esango dugun, gora bihotzak biba zuek, gora zuek biba bihotzak, Biba zuek gora eta bera... no vale esta telleria,
Eta gaur, hartzailuz eta sukia ere izango baititugu. Biba zuekeko peña, etorriko baita, gora bihotzakeko peña bisitatzera. Bueno, ondo garbi hau da gaur zein datosten eta noa datosten. Eta behaiekin zesango dugu? Biba zuen, tara, Eta guk? Eta gero guk. Gora bihotza! Hombre, noski, beti ere! Bikain eta hortik gora, oso ondo. Hei, behitu batzuk, biba zuek eta guk. Zuek. Hei! Bai, batzuk lendra asko eta beste batzuk. Bakoitzak alduna. Hei! Jokin Aierre Garai, Gabon. Ui. A bat karnet duna. Hori da. Eta B ere bai. Motoa ere gidazen baitu, Jokin. Ana Goitia, B bat karnet duna. Be bai. Iker Plazaola, Gabon. esperantza duna. Esperantza kondenatu. Sekula bat. Kondenatu eta gero bukaeran. Zeu da... Gora bihotzak, esan behar nuen, biba zuek, zeu da gora bihotzak. Eta gero... Biba zuek egin. Eta gero Nogalesek, ez dauka karnetik, esaten, zure alde, beti zure alde. Bale. Ez duelako nahi. Aha! Ez duelako oraindik nahi izan. Alaxe da. Bueno, nahi du, baina ez da behin ere azterketa bat egitera. Esan behar detena da, eske lotzagarria da neria, benetan esan dut. Baina, Zumaiko autoeskolan apuntatu nintzen, apuntatu. Hori, Eta, hori Iker Plaxak ere egiten du, begira. baina plaxa, junta baita ere testak egitea, eta kiskun kaskun atea zaio dara. Hau moving considera horiek, da igual. Mugin da behin karnetatera eta mugitzen zaren, zu horretik zaude, kietik. Orduan, eskatzetena, ez da norbait motibatzen zaituna, motibatzen zaituna, eske nahi madeit pereza izugarria. Pereza, kotxe Ez, karneteko teoriko ateatzea, pereza maksimo horre. Autoeskolako irakaslea. Ez zarete jabetu Nogales karnetik gabe ere zeinen errex mugitzen den Euskal Herrian batera eta bestera. Hemendik, orain goaz, nora goaz. Ez que gaur, llamada telefoniko bat egon da, eta entzun due redaktoriak eta denak, eta hola hasiko gea gaur programa, eta izan da, ni Ana Goitia ireitzen. Ana Goitia, gero pasa berdezu hemendik bai, oso ondo, bazurekin dijo. Tardan, danak lotzeitu, gun berreten lekura. Ari nintzen esaten konexioen batik. Vale, eta konexioak ebai? Nahi dut lekura. Nora goaz orain? Nora ez dugu. Nora ez dugu. Aloriara. Aloriara ez dugu. Eta trapagaran era. Baita ere? Adibidez. Ba, area xauka. Karnetik gabe, Karnetik gabe. Hola, xum, jazta, nerea. Nerea alorian dago. Bai? Eta harrila eta ander, trapagaran den. Nereak dauka hilea suelto, garbitu egin du! Mikote, hemen gaude aloria pixkat San Juana dausaina hartzen. Zergatik, nagusako deita da, baina hemen gojaiak hasi dira orain, eta parrilla ikaragarria dago hemen. Atzo ziren jak, baina gu gaur etorri gara zergatik, evidentemente, Bazkari herriko jagon delako, eta jaten eman digute, baina etorri, ze horrez gain, eski afaltzen emango digutelako, hemen daukagu, parrilladan jarritako super plater ikaragarria. Eta nik kristongo sakat, horregatik lehen ez dut afaldu, banekielako zertaran entorren. Horrez gain, umentzako dintxabrak egon dira, bueno, eski kamarak buelta emango balu ikusiko zenute zenbat umedo den hemen atzean. Ikaragarria, gero kontzertu daukagu hemen ere bai. Herri txikitsua da, ambiente polita, jende mordoa. Eta gu beti ere harritzen gara Euskal Herriko jaiekin. Jai amaigabeak, edonon herri txiki handietan. Eta behitu zelan gehi hemen, hauek egon dira, parrilla eta guztia pizten 5 ordu igual dara mate hemen. Bueno, guk hemen jarraituko dugu. Gero batuz gehiagorekin, kontzertu egiko dugulako eta kontatuko dizuegalako zein izan den gaurko Bazkari herrikoiaren merua. Afaltzera goaz, gero arte! Aio, Nerea! Honekin nerea! Garbitu du bilea eta zeazkartzekin uzari. Eta oztu inda pixkat, ezta? Etorri zaigu Uda da? mamifero handi batekin. Uda daude? Uda, nerea jotza dauka, baina uda da, Abuztuko azken gora bihotzak. Bai? Baina oraindik ere, gora bihotzak eta oso gora gainera. Baina irailare bai hemen uda oso uda izatea. Bai, eta gure partetik ere emankorra izango da.
Trapagaranen Arria V eta Ander E. Arria. Ander E eta Arria V, Trapagaranen. Bai, gaurkoan Arria, zure etxetik apurtxuet urrun. Bai, beste puntan. Alan da bereiz da azken programa asko ukin doguz. Bufa, bai. Hemen abuztuen eta ustaian. Beti zakuegaz. Bai. Zemat modalidade dire herri kiroletan? 18, diela ustez, bai. 18 modalidade guk bat erakusten dugu zugaz, baina hemen ze modalidade egiten zan? Bueno, hemen mehatzaldeno, hemen garai baten kantera asko izango ziren, egongo iegoendik eta, bueno, hemen harri zuluatzaileek, orduan ere izango zan, zenek zulo handi guain, zenek azkarro harria zulau, eta, bueno, hortik handator, harri zula izanen. Zutik izara, nonoz? Ez, naiz, nire egurra mozte magarrek ibili naiz. Herrieko gorra izan behar da. Bai, eta erramita gogorra, traketxa, eta, bueno, kirol gogorra izango dira, bai. Bueno, guren baten guk beregan hartzen badugu harri zulata, zuk ikasi eta guri irakatsi beharko dozkozu. Probatuko dugu ire. Alan da gaurko jaietako lehenengo egun honetan, mutilek hasiko gara eta bi mutil indartsu hartu duguz, Asier eta Eneko eta Asier, haupa gure Trapagaraneko mutilek. Gaur mutilek ez dakitzuek harri zulatzen edo herri kiroletan ibili zarean, nonoz? Bai, txikita, herri kiroletan. Baten bat, zehazki? Ez. Denetan. Danak, esakuan, ere bigizinean? Bai. Kontuz, eh? Bueno, askotan txikitan ibiltzen dire, baina gero nagusitan, hori probatuko duguna. Asier, hasiko zarazu. Hartu 40 kilo, 102 metro. Hemen Trapagako gure familia eta lagunak. Prest? Made, barria, 5 kilometroa hortxe. Hemen kuadria, animatzen. Aurrera! Ekin, benar! Marka da, 22 segunduan, Ostra, Gero, gautxe, azten duez, etxetik ez dematen, baina hor goiko zaku horrek asko bitxatzen du. Asko bitxatzen. Segi! Embarcación, Gutxien izako hori zuetan. Segi! Beste gueta, Izan dugu, Berrogei kilo. Eta lehena biziko luzeanez, baina azkenekoan asko bitxatzen du. Motel, ondo. Geratuta ere 33 segundu. Nora bidea galdute, iparra galdute. Ahora 33 segundu. Ara, nabe 33 segundu oso marka ona, Pena, venga, Eneko hartuko dugu intxanda, Arria. Zuk hartu dugu, berrogei kilo. Bai. Tita, 3 vuelta, bai? 120 metro, berrogei kilo. Ba, kronometroa hori prest. Hola, sartu Mikelek. Eone. Ez dar. Ne, 3, 2, 1, Aurrera! Eki! Vuelta. Argi, Mutila eskarra ditugu, Ai, ama. Zapi segundo, venga. Ai, ama. Zortzi segundo. Ai. Ostra, argi, Vuelta, 6 segundos, Horrekian ritmoa motel duta. Venga, arte. Perditu. Horreta 6 segundos, 6 centésima. Bigarren marka. Horreta 6 segundo eta 6 centésima eneko. Bigarren horreta. Gora bihotzeko bigarren markarik onena. Hemen Trapaganeko lehenengo erronka honetan. Arria, hola, programazteko onena. Horreneko diskurak, indabezela demo maitezu baita, Bueno, hoi neskan bile joango gara, eta gero ikusiko dugu rekorraren bile guazen. Eskerrik asko bikotea, Ibaio, Pagaranen gaur jaietako lehenak biziko dugunean. Aizue, azkarre, Pipa, Abildari, eta Trapagaran. Batzuk gauzak egite dituztelako azkar, eta beste batzuk, hartzen dutelako demoratxo bat. Oroar gauzak egiteko bizitzan esan nahi dut. Guazen orain karnetari buruz hitz egitera. Adibide. Gida baimenaz hitz egingo dugu. Bai. Ze beste ark esango luke bezala, ez da erreza. Ez da erreza, kontuz karnet ateratzea. Hor dago azterketa pare bat genitu beharra, ikasi beharra. Gero, adibidez, Flasha, zuk ere badakizu hori, teorikoan. Bai. Alako galderak egite dituzte. Adibidez. Zailak. Badaukat apunta duta. A ber, erantzun behar du Flashak, ez da? Bai. Bai, Nork du lehentasuna biribilgune batetik irtetean, ezkerreko bidera sartzen bada, eskuinetik motorra badator, aurrean behi bat agertzen bazaio, tren bat arratsaleko 5etan Gasteiztik atera bada, orduko 200 kilometroko abiaduran, eta biribilgune horretan trenarekin topo egiten bada. Segun. Adibide. Zuzena betia, segun. Ez. Kasu hontan... Behiak. Behiak.
Horra señale hoi, behiak. Hori da, kontuz behiak. Kontuz behiak. Claro. Baina lasai, ez da beharrezkoa, gida hemen aukitzea. Ez da importantia ez da, ez zeratikan. Pertsona importantiak ez duelako gidatzen. Adibidez, Aita Santuak ez du gidatzen, lehendakariek ez dute gidatzen, Miren Nogalesek ez du gidatzen. Listo? Munduko hiru pertsona importantenek ez dute gidatzen. Ez gidatzia, zenik gidatzia guztaitzen zen. Bai, nire bai. Seguro nago? Pilo bat. Eta niri torten jato ondo, negarra itxeko, barra itxeko, deizak itxeko... Deixak? Abesteko, deizak. Bueno. A ber, hone alda, berda. Lehen da bizi, noiz eta non aterazten duten karneta. O, barkatu, gono gana goitia. Nik Bilbon, ondala ja, pues ez dakizen bat urte, 25 urtea zedo, 24 urtea zedo, eta 25 daukaraz, urte da. 51 daukaraz. Bilbon beti ere irian, ziudadean. Bilbon eneban, da Bilbon eitxien hona da, ondak itxela perfectamente erosein iritxan ibiltzen. Edozein iritxan ibiltzen. Bilbon atea berkoet, orda? Ni Bilbon eneban. Bai, zuk peligro asko kozu, hobeto... Eta lehen esan duzu, praktikoa beti ere bigarrenean. Bai, bigarren eneban, zestop bat saltan eban. Baina, ez da txorrada bat izan zanda. Baina, politxa da. Alakoa. Nera mai pila bat gustatzen zaio eta beti esateit. Ez que miren, gustatzen gustaizu. Eta badakit gustatuko zaitela, Nik, gidari bezala eskertu dut igual Mirenek karnetik ez daukitzea. Hori begitza da. Hasi geha. Ez da ez nagoa ikusi giratzen. Horretik bazpare. Eta plaxak ez eukitza ere bai. Igual plaxak ez eukitza hobeto da. Baina, a ber, esan edo beti gutxi ez da kopilotuan papela. Baina kopiloto bat izan da, ez da sinisten zu, parranda batetik bueltan kotxian loinda gero, kopiloto hona zaren. Eta gaur ere... Hori esan dezue badakizuelako zerbait. Badakitzelako. Gida baimenez galdezkaritu da justu ez daukana? Claro, efectivamente. Hori ora fangara, beste behin, hori da nire plaxa da. Bai, zure plaxa, plaxa da. Ikerketa egiteko, bai. Iban Garziaren zat alderdi ederra dena donosti, mazuretzako ja hori bihurtu da. Hori, bai, Xabier Madariagan erantzunen momentu ez dugu jaso. Aste bete falta zaizu, Aste bete falta txako. Madariagan, baina nik usto ja lehenengo seinalia jasoten abiela, ze gaur goize koloretan jaikin naiz. Bai, eta entzun dut psikofonia bat. Udari. Nik ustot beha gala. Ia telefonos tiketan doztan, psikofonia... Igual bai, ez da igual... Behar da psikofonia bidez baino WhatsApp bidez. Itxoin. Berezten makilla kasu? Claro. Bezez, plaxa, audio bat. Audio bat bialduko xo, Xabier Madariagan. Bai. Bialiko Bai, Xabier Madariagan. Madari. Xabi, igual ikusten da, Xabi, a ver. Ba, ikusten nahi baldin bada ez digun kasoikin. Bueno, baina eske honu miak... Honela ziurtatuko dugu eltzen zaio la mezua. Venga. Audio, Vale, itxo, baina audio... A ver, Xabi, Ana Goitia, bueno, badakizu, nire telefono. Zuzenean, gora bihotzaketik, eta hemen daukotzu mezu bat, bialduko plaxa. Kaixo, Xabier, zuk ez dakitzu zein nahi baina nik baizu. Zure liburu danak irakurri dut, asko miresten dotzut. Ia etorriko zinean guaten gora bihotzakera, reportai bat, orkestera, egitera. Bai, ikerketa bat. Alba da Orion, beti emaitzonak emoten dauela. Agur, Madariagan. Agur, Xabier. Xabi, ingo berba, jarri ekera bat, ontxe, momentu. Aginak ditu. Zuzenean... Ari zaigun kostatzen bideoari gaur paso matera. Bai, gaur urputzutan Orion ibili gara, gidabenari buruz. Kizkun kaskun urtezan reportajia, maite guztain xatzuen. Horra bideoa. Gabon gudariz, euriari du. Gaur urputzutan gidabaimena. Venga, ya! Germán. Bai. Urtazko dago, Germán. Bueno. Motoa? Bai, motoko gida autoeskola. Beitu nin, aspaldi, lagun batek esan zian, autoeskola merke bat mentziola, abeakin, Deitu nin da... telefonoz, hemen hori joan dauz autoesitxolako. Ulertot, deitu nin, kotxeko igual... Ideio, na, deitu nin, autoeskola. Jendia insulta jendozu, biraoak botatzen dituzu. Ez. Gizurra. Bai. Mozolo Pinto! Seguro? Nahiko txintxo portatzen hau. Guztek lehiate-jatikan, jendia, iteuela keinu asko. Aparka hau. Keinu hai kotxe iteiela. Bentsat zaiatu iten abezitia. Txintxo portatu kotxean ez egin gesto, porque ez de gehiago juten.
Ana. Arratsaldeon. Zenbat gidabaimen mota dauz? Kotxiena B gidabaimena da, AM gidabaimena, A bat lehenengo motua. A bidakau, eta gero A. E da kamioiena, D da autobusena. Baina abezedario kago ja, A, B, C. Kopilotuak, Ana, zure guztaz hau zure iritzi personala, ze ezaugarri euki bihar dau? Gutxienez, korrekto joan behar dula. Musika aukerak eta ona egitea. Bueno, hombre, horioko nahiz, eta nahi benito elatzen esko gozatzen. Teorikoa suspendio dut, irugire. Ez da asko, Ana. Bueno, a ver. Bueno, aburra jauzi egin ja, kapia, Kapia eta gero ja antxillo. Antxillo egiten, Mari Carmen? Bai. Konduziko karneta bat, ez da gotzu? Ez. Kita. Kendu. Ematia hobia. Venga. Ahí va. Zu kopiloto, Mari Carmen. Hori da. Beti protagonismoa gidarizari, baina kopilotua beti da zor. Bale. Kopiloto hon batek zeuki bidau. Mari Carmen, zuk zer egiten duzu kopiloto? Zeitet? Bai. Zein, porque bestela. Claro. Zinturoia jarri, gero, itzein. Itzekin zertaz. Itzekin momentu honetortzen dana. Euskal literaturari buruz? Gutxi. Romantizismoko artiari buruz? Ez da ere. Ni gantxillo. Gantxillo. Mari Carmen, gantxillo. Bolsak eta da neitete. Bai, Baietz. Los bolsos bonitos hechos. Oso politak eta bai. Gaztena biumekin, da beti badozo zeriteko niakin. Billo gai... Hombre. Nola dako izena, Mari Carmen? Bota agurtxo bat hemendik. Bota agur bat. Agur. Boli, ja. Kanoiz... Asteazkena. Osea, gaur asteazkena da. 1 gehiago igual. Ez. Augustua, hogeita hamar da gaur. Eta bota behar du eurdun... Ja, zuzenian gaude, Mari Carmen. Ja, telebistan. Kena, gaueko 9:30. Ai, ama. Gura. Agur. Esa. Hau izan da gorko reportajeak bildutakoa. Iker Plazaola, Gora Bihotzak, Euskal Telebista. Ondorioa gaur nik esango izut. Botan, mire. Ana, solo zabalekoak, Bai, autoeskola. 2x1 bat, behar deu. Bi. Bi baten, plazetan ni, apuntatuko gau, baina batek ordainduko. Baina, mesedez, banan jun klasea, bila batea? Klasea bio batea azkarraiteko. Zuek, Ana eta Jokin... Ez ere, gurekin kontaktuan jarri nahi bat Volanteak zaztela eta nolakoak zarete? Nolako gidariak zarete? Ui, Ana. Zegia da, errepia pixka bat ateratzen duela gure barruko deabru hori, Bai. Txarto itxen dan, erneaten dotenean. Bai. Niusente. Bai? Hori, itxien aldekin. Niusente kanora gako txarrez hori. Horrek botatu. Bai, pareko kotxeko hori, esan dizkiozu, Segun zeitzen daben, bai. Ni adibidez, birauka, baina la bozinazok ema... Niri boziniak ernea itxen hau, Bueno, bozina be, bai. Txarto itxen badau, dana. Baina bai, bainaz, eta zozera, eta argiziaki. Argiziaki. Betxo nola da kanartuta, pa. Intermitentea da, bizitza honetan, debalde den gauza gutxienetako bat. Emoten dago amorru. Keñukari, intermitentea. Nik uste, toain, keñukariak kobratu iteutela, ze jendeak ez duera. Horregatik ba, eske... No, gale, sapunut hori, keñukaria. Keñukaria. Adibidez, plaxak karneta ez daka, baina keñu horiek oso ondo ditu. Eze keñuko honek, eta? Ez, horri dozo. Ez duze pasatzea. Baina eskoriko txian bakarrik ez da itxen. Hori egunerokotasunera daiteke. Nik esku hartzen nuketen volante bakarri izan da ambulatori xokua. Osa, zuk talkautoetan ez. Talkautoetan ere zara ibili? Ez, horre bai. Hor number one. Orain asmatuko zenuke praktikoa gutxi grabera ateratzen? Hombre, Iflen, nik uste dut ezetz. Hombre, nolatako praktiko teorikoa ez botatara. Bueno, oza, baina gidatzen... Praktikarik ez duzuin? Ez. Claro, ez da guin hondika. A ber, bai. Eta nike bai. Txu. Vale. Bai, poligonotan. Eta igual eukido... Igual gau solako saltza antibatik. Ez dira legeak esango dugu bere markopean aintzakotzat hartzen dituen praktikak. Aipatzen ari gareten oiek. Baina, bueno. Badaukazu esun izu atera nahi duzu karneta, ze igual? Nik nahi etatea. Atera nahi duzu? Atera nahi dut, eta badakit guztua ingo zaitela, eta ebindiko nezela pipa, alde bat bestea. Eta badaukazu jomugarik 2000 eta
Urtero da. Baina zaitxik ez duzu eitzen. Aurten. Da zaitxik ez duzu eitzen. Aurten ateakoet. Baina zaitxik ez duzu eitzen bestelak, oza. Pereza mateizanako. Pereza? Baina... Baina tesak etxigo edo? Ana Goitia. Ez tala idatzi biozula Don Quijoten liburua. Bueno, ba igual errexengo nuke liburua Don Quijoten. Telefonoarekin orain. Baina hemen daukat, atean un... Ai, guain ez topatuko, Nagore. Hartu zure demora, gabez? Bai, lasai, egingo. Bai. Ez zazu presarik sentitu. Bien bitartean... Bai, nerea mazo, bai, nerea, salbatu jazu meset. Txo, pixkat. Nerea mazo. Agurtuko du italieraz. Nerea mazo. Nerea. Aloria. Nerea, ma che cosa è Aloria? Ma che cosa è Amore mio, Aloria. Io sono in Aloria, io he mangiato la parrillada in tiempo record, denbora rekorrean jandugu parrillada hori bai dela, erronketa esan derreketa karmelek egiten dutena. Bueno, jendeak afatzen jarraitzen duen bitartean, gu hemen gabiltza kontzertuaren zain tutuka egongo da, eszenatokian atzean ikusten duzuen eszenatoki horretan, eta gero DJ-ak eukiko ditugu. Baina guri interesatzen zaiguna, eguerdikoa. Zer izan da? Ai, Baskari herriko, ja. Bueno, gaur ez dugu bazkaldu, ja beteta gentozelako, baina alere dena grabatu dugu ikusi bideoa. Ai, zeinen polita den Aloria. Atzo, hasi ziren bertako jaiak eta gaur Baskari herrikoa dago. Nik ez dakin ondo den biztanleak, seguruenek bazkaltzen daudela. Guazen haien gana. Ba, hau da Aloria herria, herri txiki bat, baina oso familiarra ikusten dezutenez. Atxo hasi ziren jaiak, eta gaur hemen herri Baskarian gaude, eta oso egun polita da. Ba, gu zara iola gara, guraingoak, eta etortzen gara, eta herrikoak prestatzen dute maita guztia, eta guk hartzen dugu janaria. Prestatzen dugu, platera eta guztia, hartzen dugu dena, baskaltzen dute, eta guia bagoaz gero gurainera. Bueno, nik uste du jendeari asko gustatzen ari zaiola Baskaria, Bai, momentuz bai. Pozik daude. Umeak ja altxatzen ari dira. Gaur lehenengo daukagu oranzpikoa, esparragoak, gero baita ere kroketak, tigrak, gero langostinoa alajilloak, gero bakalau, eta gero azkenik muslito. Eta gero postrerako sorbete eta gozua. Honek ematen dugu honetako Baskaria. Bai, ondo. Hemen biltzen gera, adineko jendea, txiki-txikik, erdien gaudenan, bueno, hor jarriko naizela. Eta, herriko festak ospatzen ari gea, goizean egin dugu hildakoen mesa, hildakoen omenez mesa. Orain herriko Baskaria, gero umeentzako daude pusgarriak, argazki zaharren erakusketa ere badago, eta gauean berbena, noski? Gero, seietan aterako ditugu kabezuduak. Nire lagunekin etorri naiz, oso pozik nago Aloriako jaiak disfrutitzen. Beti bezala nik nire platertxoa lortu dut, así que bazkaltzera noa. Agur! Euskal Herriko herri bazkai guztietan zaudula, baina bazkaltuta joan bai. Gobidatua! Eta esan behar dut, hemen dakat testana, ez dela gezurra. Testana. Testana zer da? Testana. Egin ditutela. Italieraz testana. Testana. Egin ditut, testak, baina... Plaxa, oinez joango zara mesedez sofara. Bai, nire testak ingo dote, bueno... Legearen markoa respetatuz oinez. Bai, mususoa. Agur plat. Agur. Eneritz. Torri. Zotoz. Eneritz Rojas aurkeztu berri. Gaur, Eneritz. Kaixo, gabon. Hau da, gaur zure lekua, Eneritz, ongi etorri. Gora biotak. Zer moduz? Osando. Eseri. A ver. Eta izendu momentuz, Eneritz. Itzein dezakezu. Nik ustaizu. Txoin. Ze egiten du Eneritzek? Hainbeste gauza idaika Eneritzek. Ana Goitia. Nik uste despista hoite gaitula bere lukazuak. Bai, daukala Kriston Flow. Baina Flow bat abeslaria. Abeslaria. Bai, rollo diva, rollito bat badauka, Jazz erolako. Jazz edo soul. Ni badakit. Patinetan ibiltzean. Skaterra. Kebaka rollo hori bai. Bai, skater, patineta. Bere lanbidea da patinetan ibiltzea. Bueno, skaterra nola esatea, patinadora. Pistak emango dituz. Bai, lehen da bizikoa mirariak egin ditzake. Eneritz. Lurdaseko amabit. Badakit. Monja. Xenora. Makilladoria. Makilladoria Kristo milagruak etxetan. Ba, behitu, gauza atesan dut. Ni ez dakiz zelan etorten atzen, eta zelan urteten duten.
oso ondo prestatuta etorri da etxetik, ni fijatu naiz, ez da gu guztia bezala Amaian A ber, eskutatik pasa. ez da gatxa. Neski ikusitza. Julen nisilik dago. Hori da asmatu indeula, Julen. Bai, bai. Deula ez esan, zezu zeuden hemen bueno, isili. nik ez. Dotela. Josu, redoblea mesedez. Asmatu indu. Benetan? Eneritz, zuzara? Makillatzalea. ¡Qué fuerte! Ba, begira. Patinetan ibiltzen naiz baita ere. Eta honesan abestu betxen Eta niba batzea, hori ere bai. Abestu ere bai? Abestu dutxan, danak bezala uste. Bueno, vale. Mirariak egin ibez izaten dutzatea, Amaiari eta. Haike ber zelan helduna zen, eta zelan urteten duten gero. Benetan esaten Zer batzutan izaten da, Hori zu. Bai. Esan barra, zarautzeko jendiak Nogales ez dula rekonozitzen iristen. Nogalesek egite dituelako siesta euskaldunak. Pasatzeitu hibernatzen 3 ordu terdi, pijaman. Azte torri zinen pijaman. Torri zinen pijaman, da, kao. Zer nahi ematen du direnek. Pijamia estortzan. Lehenabiziko batera igual komprometitu xamarra da, baina... Eneritz, gu nola gauden makillauta orain? Oso ondo, eske kriston eskuetan zaudeste. Nik pentsatuen makilatzailea zela etorri danean Amaiakin kolegiesmo totala. Eske gustatzen zaigu, izaitia Amaia da gure makillatzailea. Amaia egiten du. Gure ustez behintzat, baina profesionala zuzara, bai, ez da, ondo... Bai, bada, batzea hain deulan askotan eta noski baiet oso ondi deula. Zezuk, adibidez hemen, telebistan eta makillatuta dagoen jendearengan, zertan erreparatzen duzu? Zertan fijatzen zara? Zeri begiratzen diozu? Ba, nik ustez gehiena fijatzen izela azala da. Amaiak berdina esateu? Esko oso garrantzitsua. Eske laguna gea, azkenean... Bai, eta esateu, izugarrizko azal polita dakala gure guionista estik. Bai, estik kristan. Iskutatzen nahi dana. Bai, inoiz ez detateako, nahi detatea, baina inoiz ez detateako. Azteintzu dira, ba, azalik egokienak? A ber, egila da telebistan, ba, hautzak erabiltzitugula, ba, brilluak da hori kontrolatzeko. Baina, nahi jugosidade pixkatori gertzia gustatzen zait. Jugosito hori, ezta? Baina, bueno, egila da... Zer mozak hau azela? Perfecto. Jugosito, daukagu. Zu pixka granitos dazkazu. Gasekasuna, badakizu zen, eramezaro gogorra. Akine hartzen nahi zaio. Gaztetasuna. Bueno, lasai. Gero ala ere, kalera ateratzeakoan eta esango zenuke oroarre euskalduna jendea gusarta dela makillatzeko garaian? Ba... Denetik dago. Baina, adibidez, beste leku batzutan bizi izan naiz, Bartzelonan eta olako gauzak, eta hemen ikustea, hiladanak berdintxugoa zela, gutxi batzuk destakatze duela. Zo estandarra gara. Bai. Niko basikoak. Eta hemen Euskal Herrian adibidez, ze lekutan esango zenuke diela jendea ausartagoa. Donosti ingurua, Gasteiz ingurua, Zestoan. Nik esango nuke Bilbo ingurua. Bai, ados nago. Baina janskeran eta... Ba hori, uste... Zuen jera ez daukazu zure marka propio ere? Bai, ditut azkenian makillatzeko erabiltzituten gauzekin, brillantin egin da gaulako gozak, el brilli, que danei nos encanta uste. Neri bai, Ba, ditut belarritakoak eta gantxituak. Ba, ni nahi dora eskusia. Grazia pila bat indi, porque esan desunean, tiene mucho flow, nire marka da Flow Bayer. Espatu dugu dena! Konektxino bat, Ez que gira da. Hor daude, Baina, eta horiek egite dituzu, makillatzeko erabili dituzun elementuekin. Da resina epoxi, eta resina horrein azteiot, brillantiak, pigmentuak eta gauza ezberdinak. Nizakit gure kamerek eta ardezaketen planoa, baina hor daukazu besoaren eta tatuaje bat ari nahiz ikusten. Bai, batzu dazkat, bai. Makillajeari eta lotuta. Hau bai, ja egia, pistak zian hori, naiz kontura. Begira, erakutsi, jarri pixka besoa. Erakusteko moduan, zer? Bai, daka, Espainietakoa. Hori makillatzen ari da. Zuretzat, makillajearena bizitza estilo bat ere bada? Beba, esango nuke baiet. Bai. Azkenian gauza asko gustatzen eskit itea, baino iadanak makillajeakin bukatzitut lotzen. Ez dakit zea, baino... Makillaje horrek eitzen duzu normalak, edo bebai eitzen duzu karakterizazioak eta olakoak? Piskatxo bat iten dut karakterizazioak. Eskerrik asko. Baino gila da nire egunik rokotasunean makillaje sozialan itetela lana eskontzak iteitut gehien bat. Badikor zagantza badakat. Ezkongaiak erresak aldia makillatzeko orduntze oso urdurioten dia danak,
nire inguru mentza dakat egun hori oso idealizatuta, eta nik egun hortan nintzak atrabituko ez jaztea, ez horraztea inor. A ber, egia da, urduri daude, okerrenak nire ustez amak izateia. Vale, apunta. Ama kanpora, jun berda. Bai, porque, bai, azkenian, bera ladan eguna da, orduan. Ze, alari pitxen da urduri, egisa da. Bai, askotan. Baina, gero, denetik tokatu zait, eta egia da, lehenotikan froga bat itetela. Porque frogan ja ikustezu, zen nahi duen, gauza guztia finkatzituzu. Eta pixka eta zala eta probatzen. Dana, eta zemos iraute jo makiajia, berzemos ikustean, azkenian, egun hortan ezin duen, aukeratzen de, ez gorrillona eta Espanya, ez da egun hortan. Egun hortan, pinpan, eta... Egun hortan nik beti esateiet hartzitut 2 ordu froga hori iteko, lasagitzeiteko gauza hauek finkatzeko, eta eskontza egunian, iritsi, da nire gauzak atazitu, da nahi joet. Itzaiten nahi ezkontzataz, baina emakumetaz bakarrik edo mutiak ere animatzea ezkontzetan makillatzea. Ez zaitokatu. Ez zaitokatu. Jokin deitxu xun urra. Ezkontza banaiz, ez detela uste, printzipioz, deituko ez dute. Vale, zenik askotan zerbitzorek, ni gonbidatu bezala bai hartzen dara, claro. Eneritz, ni jakin nahi dut ezkontzak, lokura badiala, egun hori eta... Gora ezkon berriak? Gora ezkon berriak, baina zineman ibilizea. Bai. Eta anekdotan bat... Asko dazkat, bat, a ber. Holan, Ez que guri hemen anekdota... Baina, sobre... Holan, rollo famoseo da. Rollo famosona makillatu ez duna, edo makillajik zailen egin dezuna. Bale, famosuak egia da oso despista da naizela. Eta adibidez, evento baten egon itzan zala, jogi evento bat, olako gauza bat Bartzelonan, eta makillatu nuen Veronica Blum dala... Bai, eta nik enekin zein zan momentu hortan. Bai, claro. Igual hobeto. Eta zan como, sonau itez, bai? Porque bestela urduri jarriko nintzen. Bitu. Eta hori goratzen ez, porque enekan aurpegi hori identifikatuta, eta momentu hortan, izan zan como, ai ama, behar zan. Askoldatzen da, bueno, igual makillaje garik askoldatzen da, lako esan duen ezagutu. Igual makillatu zu Brad Pitt eta ez zara enteratura egin, ze... Hombre, espero ez. Eta eneritz, azkenengo gauza bat, amaia marroi baten sartuko etorrengo asteako, eta guain tendentzian daun zerbait, eta zuri asko gustatzen zaizuna, eta amaiak horrengo astean nahi goitela. Justu tendentzian, beitu, berriz, azalana esango nukea, azala jugosoak asko gustatzen zaizkigula. Hori ekarri behar duzuia etxetik, nogales. Amaiak emateizke gauzak. Asteburu osoa ura edan eta edan. Eta igual horrei, ez zait, oain etortzen izena, baina pekita batzuk ite bat baizizu. Ez que neritan ezketa maiak, eta... Intzistian aurreko, baina, perfecto, iningo ditugu. Berriz ere, azala jugosito eta pekita. Ya está. Aurtengo tendentzia modura. Danak dakazu egitea, Denok pekitekin. Gora pekitak. Gora bihotzak ez, gora pekitak jarriko diogu saioari zen urrengo astean. Urrengo astelenean gora pekitak. Eskerrik asko etortzegatik eneritz. Eta segi munduak kolorez margotzen. Eta oraingoaz berriz gidatuko zaituzte Trapagaranea. Trapagaranea. Gidatu ezakirola baino. Horrak hau. Trapagaranen tendentzia gu, hemen ikusten dozu ezelan, jenta guana urbitzen jaietako lehenengo guna, eta jenta gustora gurekin jenta oporretan. Aurrera bideoa. Musika eta mozorro artean emango diogu aurten jaiei hasiera hemen Trapagaranen, guazen mozorroak deskubritzera. Bueno, iritsi dira jaiak Trapagara eta gaur txupinazo eguna. Nork emango du txupinazoa gaur? LADP kuadrilla, emango dugu aurten. Eta zergatik zuek? Pasan urten aurkeztu ginen kuadrillen ligara eta irabazi genuen. Gure helburua da aurten ere irabaztea, saiatuko dugu behintzen. Aurten aurkeztuko gara LADP-ko tombola bezala. Eta prestatu dugu kartekin eta guzti, emango ditugu sari batzuk, eta egingo dugu tombola bat. Bueno, gaur aukeratu dugun mozorroa jaien inguruko elementuak dira. Dekogu hemen zozna bat, gantxo bat, txoak bai dakartza panping desberdinak, dekogu barbia, antzekogu bai iPhone bat, musika esaltzen dituzte pertsonak. Nola deko izena zuen kuadrillak? Ohana. Zergatik? Familia bat bezala garelako. Eta Nerea, nortzuk zarete zuek? Bueno, gu txikitero kuadrilla gara, eta txikitero iten gara asko daten dugulako. Eta bueno, gaur lehenengo
lehenago guna eta txupinaz eta gero bajada dekogu, eta ikusten duzuenez, monopoliz bezala goaz, baina, bueno, monopoli eritxon trapagaran, Janariak lokaletik kablera iritsi da, notzuk zarete zuek? Gu laoku gara. Eta zertan mozorrotu zarete? Mercadonas, bueno, merkatzaldea. Mercadona modernoa. Merkatzaldea. Eta zuek? Gu gara trapagarango barbiak. Gaur. Aurten zirkoa ekarri dugu trapagaranera. Aupa! Lako giro honean adiren pasatzen hemen arratsaldea trapagaranen. Jarrai dezagun gozatzen. Sekula esateaz nazkatuko, txarranga bat dagoen tokian, alaitasun Ai, txarranga, gabe, bueno, esan behar dut bada, Ander bizirik daola, Ander bizirik dago. Tibrea? Ez dute jan. Tibrea? Zatoz bi. Bi. Guazten nogales. Familia numerosa daukagu hemen, Euskal Herriko aurkezle bikoterik onenaren bila. Bueno, onena... Negukoak, udakoak beste batzuk, Onena. Ja, igual esan dugu gehiegi, zakit, kontuz. Euskal Herriko aurkezle bikoterik onena. Hombre, Julen, kontuz, dagu zertan egia. Euskal Herriko bigarren aurkezlerik onenak esan dugu. Hori bai. Bigarren aurkezle bikote onena. Hori bai. Peintzat, uda garaian. Gero ja udazkena beste... Ez baina, eske udazkenean ere... Igual udazkenean ere... Gulen egota zuek bigarren konforme, ondo? Euskal Herriko, begira hau bai, Euskal Herriko aurkezle bikoterik jatorrena. Zeku baino majoagoak badira. Hori egia da. Hartzan jozta zukia! Gaur hori herri! Zer modu zarete, familia? Jarri benezia. Hola, xe. Bueno, jatorra xabida, Bai? Bai. Zure, bai? Bueno, hain naiz ikasten. Oso ondo Julen ikasi, netez ikasi merdezu. Gaur egin dute elkarrekin topo. Lehenengo aldiz, ez dakiz zema demora eta gero. Bai, egia. Esan diote elkarri, hartzan ju, zukia, horre, gora bihotza! Eta gero, ez, gozen esatera. Handiko 5 minutura, bakarri geratu dira, eta ia ari ziren. Ez que Julenen ondoan ezin da zerrein dan natxi bat. Ondo esaka, baina ari ziren, beraien artean. Beraien mobidak eta elkarri kontatzen. Oporra kontatzen. Hori da. Ze oporrak egin dituzu, Bai, eta onak. Bai. Oso onak. Atxeden asko hartu dugu. Gu hemen hongea, bitartean. Miren zala. Esango eta berriz ere, hori jotarrak hijituak, bai, kolore horrekin. Esaten dute, bai. Kau, zuek demora asko dara mazue inorri ezer galdetu gabe. Galderarik gombidatu bat egin gabe. Hori egia, bueno, gunik egunero semei gauz asko. Ez, baina gombidatu jari naiz ja profesionalki zukia. Bai, osondo, bai. Venga, gozen, jarri zuek hemen. Bai. Zuek hor. Gu gara gombidatuak. Kaixo. Bueno, ez, ongi etorri ez. Venga, galdetu. Ni gauka galdera bat. Venga, galdetu. Bai, urduri nago. Bai. Zergatik zarete zuek lehen aurkezle honena. No bales? Julen, zuk esan dezu? Egia da. Zuek oporretan, ari zineten bitartean, gu aritu garelako hemen bihotzak altxa. Udara guztia garelako hemen, euritan, eguzkitan, tximistetan. Ez ondo egin dugulako, lan asko egin dugulako. Ni beste galdera bat, zuretzat, no? Aiba! Zer moduz Julenekin? Bueno, betu, zebe pillo jartu intzaten bezala esan gozat. Egia da, hasieran, pentsatzen duen, no? Zer oporra, zer moa. Eta goina pixka luzia egiten nahi zait. Oporra berritu. Baina ja gutxi falta da. Gutxi falta da, eta goina aguantatzen nahi naiz, aste betetxoa gehatzea, eta listo. Baina, Julen! Niri ez galdetu bestaldera. Ez, egia da oso ondo. Oso ondo pasatuet, bai. Hasieran esan genuen zuen programan, esan genuen nahi gerula hartu programa hau udarako oporleku bezala, eta nik esan berdet, nik oporleku bezala sentitu dutela. Zerrik asko. Bai, esan dut, Itxura badauka, Lehen esan dugu. Lanera pozik. Jarraituko dugu barruan. Bai. Gaua egingo zaigu, ja eginda, aspaldi baina. Venga, gora bihotzak! Biba zuek, biba! Gora bihotzak! Zuek gora! Gaixo, Jokin, apana, gaixo, aspaldiko, zemuz, ondo? Ondo, hementxe, Bueno, ez que oso haze giroa, eta baitu, hemen, etxean bezala, eskerrik asko. Baitu hau da, hori, famosuen hau da. Nola gustatzen zaio, Ineak iskurten zaio. Horain esan egia, tenkero ja astelenean hasiko zarete lanean. Bai. Biba zuek. Eta baina lanean hasita ondo. Bai. Baina justu gaur oporretatik bueltan
lanerako gogoz etorri zarete edo oraindik ere? Esan zer. Egia esan, Nik aitortuko dizut pereza pixkatik netorren naizela. Baina, bueno, ikusi duanean Jokin, gero Maialen atetik sartu denean, idune besarkada hori, eta listo, jazta. Nahiko ondo, ni lehengo astean ez, baina gaur, bueno, zergatik ez? Berrikuntza, gauza berriak. Bai, egia ez, gaur kontatu bilera polit bat izan dugu, eta gauza oso politiak. Gaur reteratu zarete? Hori da. Bai. Gaur gozia, orduan goizean ja lanean ontzat, Bai. 10 minutuko bilera. Bueno, bale. Eta ze kontatu dizu? Berrikuntza asko daudela, nobedadeak. Anak segitzen du. Sekzio lehen eta orain. Izen berriak, eneko aspe. Bai. Zerutik. Ekintza berdeak, ez da? Ekintza berdeak, bai. Horre, positibotik, ez? Bai. Klima aldaketa baino positibotik. Bai, positibotik. Dena ez dago galduta. Oraindik posible da. Zuaiz batzuk oraindik ere badaude hor. Bai, eta egin dezakegu. Senda belarrak? Bai, egia. Aizu, hori oso ondo dator, benetan aurrekoan egon ginen nintzeiten, eta erre izan zenean, edo ez hori potolo bat egin dizunean, senda belarrak markarik ez dute usten. Gu badaukagu osa bat etxean ukenduak egiten dituena, eta etxe askotan daude, ez da? Gure amak ere bai. Gero dauka, biba zueken aurtengo itzulerak dauka arazo bat. Eta da, justu itzulera hau, sartzen zaizu burua, eta ez zaizu ateratzen ja, aste osoan. Eta itzulera honetarako egin dute abesti bat. Txo, guantzen ikustera, jarri. Eta gero abestuko du. Viva zue, Guk hemen esan genuen. Bihar grabatuko dute Donostiako Aldezarreko kalean. Promozio bideoa eta... Jende agertu zen, Jende asko etorri zen. Ez dut zuek abestia eta Julen alde baten, eta ni beste alde baten genten, eta haigina milok. Gero hemen kanpone bai. Ez que abestia baietzu, eta ja, azte oso lako, Oso polita. Eta, oain egia esan, bietako nork abesten du okerra. Nik. Abestu nik. Maialeneko desafinatu, abeslaria da. Oso ongi abesten du. Abesten dute oso ondo. Ez da zu bezala. Gertailuz abeslaria ere izan baina. Maialeneko oso ondo abesten du. Hori horrela. Oso ongi. Benetan, Txikora bietzakeko abesti bat egin berkoa genuke, nik oso gazki abestet. Zuki zeinuzko... Oida, zeinu, dantza... Nik horretik abesti gure. Beti ez dago gauzak egiten egon beharri. Nik uste zaite, karaokiak eta horreko zatzen. Zugartu urpistola eta horrekin batera. Beste aportazio. Eta barra, jarraitzen bitartean, ez dut entzuten zuzendaria, etorriko mesedez, eskerrik asko. Listo. Ez que zeo, sartuko nahi eta sartu moz. Gero zein da sekretua, laugarren demoraldia abiatuko duzuelako, horren astelenean. Jendea beti hor mantentzeko, telebistari so, ETV bati moturra itxatxita. Eta erresa hori. Pagatu egiten diegu. Denei. Baina diruri gabe geratzen ari gara, Hor da biltza burdoi azpikoa bueltaka. Baina txamponik gabe geratzen ari gara. Bueno, oso ondo pasatzen dugula. Hauain izan dezuera, zuek igual ez dezu ordainduko, baina zuek ordaintzen zizue eta behitu, a ber. Zeinek ordaintzen dizuen, a ber. Kaixo, Maialen. Bueno. Hasiko dau eta Unai, ze galdetu nahi diegu? Ea lortzen duzuen, denboraldi bakoitzari hitz bat jartzea. Bale, Unai, eta guk gure aurkezleak bi hitzetan definituko ditugu? Bi hitzetan? Bai, venga, guazen. Zoragarriak zarete! Unai izan da hemen gure zuzendari. Eta hau horreinik ez da ugatu, ea bukatzerako Unai zerbait esaten. Unai! Zegoixo sartzen den bere hotxa belarritik. Eta beti gauza errak esaten. Beti. Demoraldi bakoitza hitz batean. Hitz bat, ez falla, Bai, ez falla.
Lehenbizikoa... Lehenbizikoa... Ez da ekipa, nik dragonkan, zango nioke. Nik xambala, Hoi bi dira. Xambala. Xambala. Unai ikusi duzu eta ja portatura. Horregatik, bigarrena... Bueno, bigarrena esango dugu, momentuz atuna, hola, bokailo tarteko... Bueno. Tartekoa. Tartekoa. Vale, oso ondo, vale. Atuna. Bueno, adibidez. Bai. Adibidez. Marmitakoa. Ogitartekoa. Ogitartekoa. Tartekoa. Vale. Hirugarrena, ez da egit. Bukatu berri duzuen hau? Bai, nik... Poza, esango nioke nik, ez da egit. Zer, ematen du, baina, bai. Poza ondo, behira, xamala ere ondo, nik nago alduta atunarekin. Hamur bezala tartekoa. A ber, zikia bat, lehen zukin diazunei galdera bat, baina zuek ikusten nahi laugarren urteen berrezpela, eta berniz hemos Julenekin. Baina, zuen bilon artean zemos? Lau urte eoteko. Oso ondo, Maialen, bai ez? Behin... Aiba! Ui. Behin ze basazten? Behin ia benetan aserretu behin. Bai. Baina garaiz eten zen... Gure problema guzia garron kontuekin. Bai. Hori esartzen duten. Hori da, baina konturatu ginen mugara iristen ari ginela eta pausua datzera egin genuen eta listo. Horren ikusten ez dugu gehiagoa, eta Bueno, bai, beti zengo dugu, Bai, ze Maialen oso urduri jartzen da. Arraunari buruz hitz egiterakoan. Horlakoetan hobeto da utzita, listo. Bueno, Julen, esango zuzuk nerekin 3 lau urteiteko zemo, zikustezea. Gu, desde luego, arraunagatik aserretu ez da. Amarrere, bai? Zuek zergatik aserretuko zinatekete? Zerbaitegatik aserretzekotan. Kontuz? Nik esango dizut, Ojo, jokin esango dut. Abera maia gure makillatzaileak zein ustun guapo. Bai? Ara, beraz hor badago... Beti ni. Badago liaketa. Beti ni. Hor badago... Bila bete, oso sorik, bila bete egin ditugu ya. Eta ez geha zerretu. Ez da zirkinik ere hon. Ez que hori txebakarra falta. Aizu, ez ginen ezagutzen, Ez ginen ezagutzen. Gu ikustegean bakoitzeko egunero, emate dugu. No males! Venga, lepo gertu eta zeio. Lehenbiziko kolpe hori, lehenbiziko... Eta gero bukautakoan beti kamerinoak ondoan ditugu, eta uste dugu inork ez gaitu lantzuten. Eta mundu guztiak entzuten du. Elkarri. Kamerinotako historia beste batzuk. Bai. Egia da, guk ere bauzkagu batzuk. Hor barruan. Barruan ez paretaz pareta. Hori gure bai. Asko hitz egiten dugu. Hor, soinuak eta, kolpeak eta, Venga, eta orain, jolasa. Jolas badakazuntako. Bueno, dira galdera batzuk, jolasa. Lau urtetan asko ezagutzen zaten ez, oain nahi deu guk zuek ezagutzeak gehiago. Orduan, nik esango izkizuek, galdera batzuk ingo izkizuek. Asi? Zer? Baina Kamara parrez da Baina zer? Beira, daukagu etxo bat jaso egiten. Jone gita, orain ez joan, ba? Txatu egiten. Denbora guztiak daukagu horrela. Oso, venga, jolasa. Bueno, nik galderak egingo izkizuet, eta zuek esan berrezue, nork gehiago. Nork gehiago. Ea zemat ez dautzen duzuenak. Bai, nork gehiago. Bitako nork gehiago. Nio batera entzun behar da. Bai, lasai edo, lasai. Señalatu. Estresatu gabe. Bai. Ura asko. Nork improvisatzen du gehiago. Norki Xabik. Bai. Nik uste bai. Ez zaude ados? Nik antzeko esango nuke. Bueno, ez da sarretu mesez orain, Asko improvisatzen zuen biok. Hori baino gehiago esan nuke, batzutan... Bai, kameratik kanpo izatekotan, ez? Batzutan joan egiten dela. Asian etekotzen. Claro, es que personalia dira. Baina kameratik kanpora gehiago agian, ez? Bai, hor asko improvisatzen dugu. Urreba. Xabi gehiago, nik uste. Ui, nor da zuzendariari kasu gutxiago egiten diona? Hori ere ni? Ui, Xabi. Hori zu. Norki improvisatzen du... Bai. Aizu, zatek ez dugu jolasten, osea, gu gea baitare... Hemen argi da lako erantzuna. Denek ite jo kaso gutxio zuzendari, no gales, Basta, mire, ez que ez dago jolasi. Hor batzutan gertatzen da, ez dela entzuten, ez duzula entzuten ondo baita, ez? Hemen nabarmena da. Urrengo galdera. Nor da gauzak azken momentura arte uste dituen? Berak ez dakit. Maialen izango dut. Maialen. Prokrastinatzailea da. Zaratena nien izango. Nik uste bai. Nik uste bai. Xabi gehiago prestatzen ditu. Bai. Egia da. Gurian Julen baitare. Zein da, hartzen duten?
Eske dauzkat bi. Jure, berez neria da, neria da jokoa, jolasen neria da, baina zure itzaia... Zein nahi puntualagoa? Zein nahi puntualagoa? Inpuntualagoa, ostras. Nik uste zu? Ba, igual ni. Nik puntuala naiz. Vale, bueno, ni ere... Vale. Xabi, dana zuretzako iguazte, Xabi, ez? Ya está. Konformista da. Xabik ez du erantzun egin du, vale, onartu. Bai. Puntuala gara. Orokorren ez. Norda, osona, norda, gidoilariari kasu gutxien egiten diona. Joder, eski galdera zaila dia. Hemen ere miren, baina... Gidoilariari kasu Xabi, gutxien onartu, egiten bai, diona. onartu, jazta. Bai. Hombre, erditan ez du ikusten, beta horreko berditu? Ai, eske, Xabitan nio zontzeko Baina, ondo, gidoilariakin zuek ondo moldatzen gara, ezta? Normalean gidoilariak... Eta azken galdera. Zer moduz herri kiroletan? Herri kiroletan? Bueno... Maialenen arpeia oso da, Bai, egin izan dut, bai. Herri kiroletan... Da, osea, buelta asko ez eman, da paso galdera. Paso bat emateko, ezta? Orain goaz, trapagaranera goaz, herri kiroletara, orduan. Orduan, trontan ondo. Ez pusatu burua ere. Eta zaku karreretan, zakua bizkarra. Baita ere, bai. Txingakin ere, bai. Bazepena zarautzen zaudera eta ez trapagaranen. Ander eta Harria gaurko bigarren eta beraz ja, azken erronkarekin, animo mutilak. Gabon bikote, gabon zarautza, bueno, Juan Marko gara gu, dibasuekera gara, erronka zuekaz, itera nahi dozuenean, Harria eta Biak zakuek daro, eta eko dugu horre erronka. Bai, zaratagaz, lasai, ez gabizaten trapagaranen gaur jaiek azten dire, hemen kontzertu edekogu, eta prest dire gure bin eskatuak elmutiekaz ia errekorra egin dugu, hogeta 6 segundu. Hogeita zazpi pasatxok, bai. Bueno, ea, hoi nesaka zelan, pasamo gontzegu ja gure bin eskari. Tori neskak! Hau, kuadria lotxatute hartzean dau, ara animazioa guzen aurrera, txaloak emotera. Bueno, neskak, ez dakit abizatu duzuen etxean, familiari. Bai. Nortzuk dabiz ikusten etxean? Nire aita eta nire ama. Bueno, ez dakit espero zaren gaur alaba telebistan agertzerik. Bai. Bueno, bai, Harria hartuko dugun sakua. Zein aurrera? Pisatzen ditu hogeita bost. Bai, Elise, zu hasiko zara. Ez berrogei mutilena. Berri nirekin. Mutilena berrogei. Aber Maitane, gu hemen animatzen. Julen ekartzu, eta nik ebai. Bendin ekartzu. Venga, animo, ba. Zakua bizkarra gainean dugu. Azila. Iru joan da etorri. Bai, Herria, prest, hogeta bost kilo. Erori gozaio. Nekatukoa. Bat, ja! Aurrera! Venga! Korrika! Marka dago hogeita zazpi segunduan. Hogeita zazpi segundu. Aiko guzte, hor dago, jendea da. Esta vuelta térmica. Ez gaur ja nekatuta. Iru edo zei. Osea, bai. Iru edo zei. Venga! Nekatu da hau, lehen jaitako lehen baina Harria, energia gore behar da. Dira iru. Venga, inize, goin hartuzuk. Venga, inize. Honek bai ez bukatu. Eta hori irula, Hortxe, fuerte, iru guelta. Juan da torri. Gero, udua guztia dara magula. Ea la plaziten ez dugu. Iruna plaza egiten, Ni mundurik hartu nahiz eta behagi bera duten nahiz zer nortzeko. Ahí va. Heldu más arriba, heldu gora. Heldu más arriba. Heldu más arriba. Harria, kilometra prest. Heldu más arriba, eta aurrea. Bat, ja! Hortxe, inize. Nolakotan urduri jartzen nahiz, jendia, kendu hortutan. Hortxe, inize. Ni baino hobeto. Humororik ez du aldu, venga. Orain egin du erdia. Mire nion duen zaiola Harria antxantzia. Ai, kontu zakuri. Ai. Beste bat, azkena. Venga. Ondo, venga. Eta ya está, honek bai. Bukatuko du. Nik esan Honek da inize. Hogeita malau segundo hemen, trapagaran. Lehengo erronka polite, bigarrenean, bi indoguz, lehengo aldie pasten dana. Alan dabe, gauzeak parte hartzea da, gauzea zaku erakustea da, eta datorren astean ikusten gara Harria. Eta ez edortzea, mesede. Eskerrik asko Ander Harria eta trapagaranko familia. Aio. Gauza importantea. Bai. Bihar jokatuko du Osasunak.
Europan. Haupa osasuna. Burujasa, Brujasun, bai? Gora bihotzak ez da izango bia. Baina osasuna izango da. Gora bihotzak ez. Ta gero ja astelenean. Hau importantea da. Biba zuek? Ez, kantatu egin behar da. Biba zuek, para pa biba zuek. Hori da. Biba zuek. Ta gero, 9:30 gora bihotzak. Astelenean. Bai, azken orduko albistea. Ara? Eskerrik asko, etortzatik. Hartzaile urzukia, hau bazuek. Gauzat esan dezaket? Hau pastu maiako neskak, Bueno, Haupa zestuako neskak ere! Haupa! Tolosakoak ere, haupa! Tolosako sartu! Haupa, tolosako! Noski. Eskerrik asko etortzatik, zorte hon, bide berri honta, bueno, berria. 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 Eta, animo. Ze albiste? Azken orduko albiste da, bai, esan, bai, Ez que, azte honetan kostatzen nahi zaita esatea, baina bihar bai. Eta biharre bai. Astelenean txarre, biharrez. Bihar, eguzki aterako da, zara upe! Zara upe! Zara upe! Zara upe!